Vale. ¿Iritsi? Vale. Abenduaren 27tik 31era jarduera pilo bat antolatu dira herrian. Gehienak noski txikientzat izan dira, izan ere hauek gabonak hobeto igaro ituztenak izan dira. Jolasean eta lagun artean jardun dute ia denbora guztia, eta guztia urtea bukatu aurretik. Urne eta mailan prestatu diren proposamenen artean adibidez, jolas erraldoiak aurkitu ditugu. Hauek 4 eta 9 urte bitarteko aurrei zuzendu dira. Sarobeko arte esteniko gunean bildu dira txikiak jolas erraldoi hauekin jolasteko. Lau egunez goiza igaro dute primeran. Goizeko 11etatik ordu batera egon baitira Saroben jolas hauek. Eta Sarobetik mugitu gabe bertan ere, baina arratsaldez, gaztetxoen topagunean antolatu da egun hauetan zehar. Kasu honetan, aur handiagoentzat zuzendurik, 8 eta 11 urte bitarteko umentzako hain zuzen ere. Herriko beste leku batean aurrentzako proposamenak ere antolatu dira. Honela, Burnibiden ipuin kontalaria izan dute gaztetxuek. Joan zen abenduaren 29an izan zen, arratsaldeko 5etatik aurrera, bildu ziren aurrak bertan, ipuin kontalariak eskaini zituen abentura eta misterioekin lanpetuta eta arreta guztia ipini. Eta ludotekan berriz, familientzako elkargunearekin itzordua izan dute urnetako txikienek. Izan ere, 0 eta 4 urte bitarteko umeek jokuak izan dituzte. Goizeko 11etatik, eguerdiko 12:30etara euren familiekin bertaratu dira ludotekaraino ondo pasatzeko eta oporrak jolasean jarduteko.